dira. Agenda 21eko teleberria. Alex eta Lasne gaitzazue eta teleberri honen bidez ekologiari buruzko ikastetxean egiten ditugunak jakinaraziko dizkizuegu. Gaur 3 urteko ikasleekin matematika klasea gure eskolako korton egin dugu. Gure ikasleak untziak zenbatzen aritu dira. Zenbat untzi daude gure kortan? Lehen hezkuntzako ikasleek tailer polit bat egin dute. Bertan, poltsa bat egin dute hamaiketakoan, plastiko hondakinik ez sortzeko. Guraso eta irakasleen laguntzaz, diseinatzaile eta jostun lanak egin dituzte. Ondo pasatzeaz gain, bakoitzak bere ekopoltsa sortu du. Sí, la verdad me ha gustado, además la costura no era una de mis habilidades, pero bueno, lo he pasado muy bien. Bueno, asko gustatu zait gaur arratsaldean egindako ekintza, umeekin egotea, haiekin disfrutatzea eta laguntzea. Lehen hezkuntzako 6. mailako ikasleak lurrazkan 3 egunez egon dira. Naturarekin eta animaliekin izandako kontaktuak alde batetik eta hauekin lotutako egin dituzten tailer ezberdinek merezi izan dute. Garrantzitsuena haien arteko elkarbizitza aberatsa izan da. Zuei, zer da gehien gustatu zaizuena? Eta bai kosturekin jama japatzeko. Sortia. Uste dut untxeak ukitzea. Nire bai untxeak. Gehien gustatu zaizuena? Erakutsi, bai, erakutsi egiten ari zaretena. Gehien gustatu zaizuena? Zaldia eta diskotekanik. Erakutsi, aber, artelana. Urtero bezala, aurten ere ate irekien eguna ospatu dugu. Eta bertan, ikasle zein gurasok potatuaren tailerraz gozatu dugu. Jende asko etorri da eta partaidek oparitzat landaretxo bat eraman dute. Segundos eraukat beste bat Pepe deitzen dela eta hau Pepe segundo, ez da? Gure ekoberria amaitzeko batxilergo 2. mailako ikasleek bidalitako ekoaurkoak eskaintzen dizugu. Badakizu,
animatu duzu dudala. Bai, Bai, eta zer egingo duzu mugiko sarrarekin? ez dut pentsatu, beste guztiekin sartuko dut kajoia. Badakizu ikastetxean kutsa bat ditugula? Eta zertarako. Pues mugikorrak birziklatzeko. Erabiltzen ez dituzu mugikorrak, birziklatu. Mugikorren berrerabilerak eta birziklatzeak mineralen erausketa eta ingurumenean izan dezaken inpaktua gutxitzen du.